Haupa, arratsaldeon, gaurko hitza, agiria. Bai, agirigintza, txostengintza, hori ere badaiaia lanbide bat Euskal Herrian. Inor gutxiri gustatzen zaiona, mahai batean jarri, paper artean hasi, askotan gainera deklarazioa dela, bestea dela, marroi itzela, ezta? Agiriak, garai batean gainera herri honetan badakizuen nola etortzen ziren, ezta? Haiek ahoz, honako hauek ere jartzen zituzten. Garai ilunak ziren haiek, baina horri kolorea ere jarri diote. Zeinek, gaurko gonbidatuek. Eta beraiek ere hortan badute eskarmentua. Ze bada, beste hauen bertsio modernoa dela esan duenik, Bai. Karol eta Jerry Lewis, ezagutzen aldituzue, biek ere umorea egiten zuten, ezta, txuri beltzeko garaietan. Eta Euskal Herrian hauen parekoak zeintzuk izango lirateke, astindu burua, ze erantzuna gaur saioan zehar ikusiko duzue. Eta egiaztatzearena, agiriak eta ere ala egin behar izaten direlako, benetakoak ote diren edo ez, hori zientzian ezinbesteko urratsa izaten da. Eta hortaz ere badaki apur bat, Ana Galarragak, zientzia munduko azken albisteak ekarriko dizkigu berak. Eta esan dizuet ezta, etaren agiri bulegoak komunikatu bat atera du, Gilkitxaro taldeak eta kitxo momentuz behintzat, su-eten edo antzesten eten bat izango dutela. Xetasunak ere emango dizkigute eta anerperitzek horixe kontatuko digu, papeleoan eta nola moldatzen den, ze artea eta merkantilizazioa, biak esaldi bakarrean jartzeak, gero alakoak dakartzala. Badakizue gure traolarik kutxunena zein den, itzokei, bertara begiratuta, bi adibide gaur, batetik, letra txikian, baina irakurriko duzue, bista hobea baldin baduzue gu baino behintzat, Charlie Boda, txerrikeriarekin ospatzen den Carlosen ezkontza litzateke hori, gandul eta tokapelotasek dioenez, eta bigarren itzokeia hementxe bertan. Horrela esaten diote urretxun, Jon Plazaola hitz egiten hasi eta isiltzen ez denean. Plaza dela Bila, herriko plazta, hor badakizue, hor errata bat edo izango litzatekena, Jon Plazaolari ere platz deitzen diote, eta tira urretxun bertakoa delako Jon ala deituko lioketela. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian bertan gu ere bagaudelako, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta hortxe, senperera egin behar dugu, ze atzo, herri urratsen kantu berria ere aurkeztu zuten, Zutagar, horren inguruan erariko garelako gaur, jota Zutagar, Zutagar taldeak egin du aurten herri urratsen kantua, eta bertan duzue, urratsak zubi. Amonaren taitonaren kontuetan Agindure xamur baten beroa Zetorkidan bideari ekiteko Behar dituen indarra tarnasa Kaixo esani elkarreri Eduko dio etorkizunari Emanegoak euskerari Bihurtu ditzagun urratsak zuri Iraganeko soinuak didan zuten Hemen gauden gehien ona hotxetan Biotzak asketira sentitzen Maitatzeko era desberdinotan Badaukazu begiradan diztira bat Ez dudan aukitzen beste hizkuntzetan Egin nauzun argia eta sua zara Maite zaitut ez eta metxetan
Eta zuta garretazari ginela, Ana Galarraga, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemen ere aipatu genuen, ekimen bat zegoela, ez? Izen hori jartzeko, hor goikaldeko hoiei, aurrera aldoa edo. Bai, hori da izar bat eta bere exoplanetari horrela deitzea proposatzen zuten, eta ja egin dute lehenengo aukeraketa fasea, eta lortu du gainditzea, eta beraz, beste proposamen batzuekin batera, aurrera doa. Udaberri honetan jakingo da behinbeteko erabakia, baina, bueno, itxaropena hortxe dago. Momentuz behintzat, urratxez bagoaz, eta ea posilote den. Ikusi duzu gaur sofan jarri zaitugula, Ana, ze badakizu hemen jende importantea jartzen dugu. Baita mailan ez. Nahi mailan importanteak etzaretenik, baina gaur kargua ere estrenatzen duzunez, ze zoriondu beharko zaitugu, Eluia Aldizkariaren zuzendari berria zaitugulako, ez da, Egoitza Etxebesterekin batera hori da, nire ustez azpimarratzekoa da, hori biok elkarrekin hartu dugula zuzendaritzaren lekukoa, Aitziber Agirre izan da zuzendaria azkeneko urte hauetan, eta benetan eskertuta gaude egin duen lanagatik, eta guk pixkat hartu dugun bide horretan, sakontzea eta jarraitzea dagokigu, eta horretan saiatuko gara. Eta gizon eta emakume biak ere zuzendaritzan, eta ez da hori ere kasualitatea. Eta ez da kasualitatea, eta biok maila berean izatea, eta erabakiak elkarrekin hartzea, eta bueno, bai, ohituta gaude, urte pila bat elkarrekin. Bai. Borrokatzen duzuen hori, gero praktikare eramaten duzuela, zorionak dago gizunarengatik, zorionak egoitzi ere. Eskerrik asko babesarengatik eta eskertuko dugu baita zuen ekarpena, kritikak, iradokizunak eta proposamenak. Gubakizu horretan gaudela, zeolako ale ederrak euskeraz ateratzeak zer eta zientziaren gainean, ez askotan jabetzen otegaren, zer nolako luxua den, ez da, hizkuntza batentzat, alako aleak eta izatea. Kanpoan ikaragarri harritzen dira horrekin eta benetan mirari bat iruditzen zaie hizkuntza gutxitu batek izatea kalitate horretako aldizkari bat. Kalitatekoa eta interesekoa gainera, ez? Esaterako oraingoan antxiolitikoak gazteetan. Hemen ere aipatu izan dugu, zela izan daiteken arazo hori eta horren gainekoa dakarkitu. Bai, azkenean guk konbentzituta gaude, zientziari buruzko ezagutza izatea, denontzat dela onuragarria eta beharrezkoa, injustu gai hauek ere ezagutzeko, eta izateko horien gainean, ikuspegi bat erantzukizunak eskatzeko, ardurak hartzeko, edo horretan ere gure burua alduntuta izateko. Eta hori da gure helburu nagusia egia esan. Horixe, eta gurean bezalaxe hemen ere, zientziaren azken albisteak eta biltzen dituzue, eta esaterako antisorgailua hitz egin behar diguzu, gizonentzako izango litzakeen antisorgailua frogatzen ari direlako, arratoietan kasu honetan, eta badirudi hor ere itxaropen izpi bat edo piztu dela. Hor kontua da, gizonentzako antisorgailuak momentuz merkatuan bi bakarri daudela, eta konparatuta emakumezkoetan dagoen eskaintzarekin harrigetzekoa da zergatik hain gutxi. Ulertzeko izango litzateke gizonezkoen fisiologia izango balitz askoz komplikatuagoa eta askoz zailagoa, topatzia metodoren bat. Baina ez da hori arrazoia. Arrazoia beti izan da, edo behintzat hirugarrengo fasera iritsi direnak eta merkaturatzeko ateetan gelditu diren horiek, izan da, ez delako ikusi merkatuan harrera honik izango zutenik. Eta zergatik, ondorioak izango lituzketelako, eta emakumeek pairatu beharreko ondorioak baldin badira, ez gaituzte inbestek ezkatzen, baina, karo, gizonezkoen ondorioak baldin badira, ja... Hori da, ze ondorioak dira aknea ateratzea, edo pixuan gora berak izatea, edo aldartean ere izatea horrelako aldarte aldaketak, hau da, antisorgai hormonalak hartzen dituzten emakumezkoen ia guztiek pairatu behar izan dituztenak eta oraindik ere izaten dituztenak, naiz eta gila da dosiak eta gaur egun askoz gehiago zaintzen direla, baina gizonezkoetan desde luego ez dira handiagoak alde horretatik, eta beste batzuetan ez dira onartuak izan administrazio moduaregatik, ez? Txertatu behar balima da, ziztaten bidez hartu behar bada, ez da ere ez da ikusi ondo hartua izango litzatik, naiz eta gizona, teorian ez daukate beldurrik horrelako gauzetarako, baina praktikan ez dute ikusi hor merkatua izango litzatekenik, eta orduan probatzen ari diren beste zirrikitu bat ikusi da, ez? Eta gainera deigarria da itzulgarria izango litzatekela eta epe laburrekoa, ez? Bai, hau izango litzateke itzulgarria, esan duzun bezala, alegia. Gero badagoela aukera, ze, klaro, basektomia eta preservatiboak edo kondoiak dira dauden aukerak, eta basektomia behintzat ez da itzulgarria edo ez da erresa itzulgarria izaten. Orduan, hau bai izango litzateke itzulgarria, hau da, hartu ezkero ere
bere onera etortzen da, eta gainera oso tarte txikian, xaguetan 3 ordutara. Orduan da hartu eta gero, ja berriro, bere gizontasunean eluke izango olako ondorio horik eta psikologikoki ere hori lagungarria izan daiteke. Gainera, libidoan eta sexu praktikan eta ez dauka ez da ere eraginik eta ez da hormonala. Egiten du espermatozoideak behar dute entzima bat, proteina bat. Azken finean, garatzeko eta mugikortasuna hartzeko eta entzima hori blokeatu egiten du. Orduan, espermatozoideak ez dira guztiz garatzen eta ez dira mugitzeko gai. Eta hori da bere efektu bakarra. Momentuz eta xaguetan. Bai, ze hori da, momentuz xaguekin bakarrik probatu dute. Gizonen artean probatzeko oraindik faltako da. Faltako da, baina bueno, hori askotan esplikatu dugu ez da, saio klinikoetan, lehenengo voluntario talde mugatu batekin egiten da, eta gero zabaltzen juten da, eta bueno. Baina ikusi dute horrelako antizorgailu batek arrakasta izan dezakela. Hala ere importanteena ez da antizorgailuak sortzea, baizik eta aldatzea antizorgailuekiko daukagun ardura, ez? Beti ere ugalketa hartzen delako emakumezkoen arduratzat, eta beraz emakumeak dira arduratu behar direnak baita, antizorgailu ez, eta zer egin behar dan, eta bueno, albondorioak izan ezkero ere hark izan ditzala, ulertzen delako ugalkortasuna emakume kontua dela. Hor ere oraindik badagoela lanik, ezta? Hori xaguekin egindako esperimentua, baina tximinoekin egindako beste bat ere ekarri diguzu, deigarria oso, ze tximino batek nola aukeratzen duen jostailu bat edo, eta batez ere ez diola erreparatzen mutilena edo neskena izan. Ze askotan esaten du, ez, gizakien artean ala gertatzen dela, neskek panpinetara jotzen dutela, mutilek baloira, tximinoek nunbait ez daukatelako prejuiziorik edo. Kontua da orain arte egindako ikerketetan gainera, berrezen zutela gizakietan dagoen uste edo estereotipo hori. Oso ikerketa gutxi egin dira, pare bat egin dituzte, eta horietan taldean gainera jartzen zizkieten aukeran panpinak eta kamioiak edo autoak mugitzen diren gauzak, eta hor ematen zuen berrezen zela estereotipo hori. Baina, orain egin dute beste ikerketa bat, banaka eskainita jostailuak, eta jostailuak ziren 4 motatakoak. Zeuden ibilgailuak, zeuden panpinak, ero zeuden baita ere itxura zoomorfiko edo animalia itxurarik ez zeukaten jostailu gogorrak, eta berdin eta mugitzen zirenak. Eta hor ikusi dute, tximinoaren sexuak ez daukala inolako zerikusirik aukeratzen duten jostailuarekin. Are gehiago, panpinak ez dira aukeran gehien aukeratzen dituztenak, baina aukeratzen dituztenetan askotan arrak ziren aukeratzen zituzten horiek. Beraz, honek zalantzan, oso zalantzan jartzen du arrazoi biologikorik ote dagoen batzuen eta besteen alde egiteko. Soziala dela egia aukeratzeko guri gizartean gertatzen zaigun bezala, ez? Presio hori gerrita orduan esaten duzula. Bueno, berdin golitzaidake bat edo beste, baina nola baloia aukeratzea espero duen jendeak nik baloia aukeratuko dut ezpadare, hori gizarte heteronormatibo batean bizi garelako, baina orain artetik eta hori bai ezagutzen genuen, zuk beste bat ekarri diguzu gaur, ze gurea gizarte motonormatiboa omen da. Motonormatiboa ere bada. Ere hori da, ere bai. Eta, bueno, oso kontzeptu argigarria iruditu zait, berria zen niretzat, irakurri nuen ikerketa batean, Britania Handian egin duten ikerketa batean, eta egia da, balio digula definitzeko efektu bat oso begibistakoa, eta da zenbateko lehentasuna ematen diogun autoari eta trafikoari gure gizartean. Beste edo zerri, onartzen ez dizkiogun albokalteak, onartzen dizkiogu autoari. Eta ikerketa honetan hori utzi dute agerian. Deigarria gainera, ez dela hori bakarrik motorzaleen artean ematen den zerbait. Ze pentsatzekoa da, zu motorrean bazoaz toki batetik bestera, zuk nahi izatea, zure privilegioak edo zure lehentasunak. Baina motorrik edo gida baimenik ez duenak ere, ala uste omen du. Bai, hain daukagu barneratua, eta hain dago guztia antolatuta horrela izan dadin, uste dugula ezinbestean izan behar duela horrela. Eta ikerketa horretan, orduan, voluntarioetan sartu zituzten, bai, autoa zutenak eta gidatzen zutenak, eta baita gidabaimenik ez zituztenak, edo autoa ez zeukatenak ere. Eta zuk esan bezala, maitzak parean zeuden talde guztietan. Eta galdetzen zieten, kalteen gainean, batzuetan
autoek edo trafikoak eragindakoan, eta besteetan, beste zerbaitek eraginda. Eta ea zenbateraino onartzen zituzten. Kalte bera, Eta beti, kaltea bakarrik zen onargarria, baldin eta autoek eragindakoa bazan. Adibidez. Onartuko zenuke trafikoa iztea erdiko kaleetan jakindakea kalte egingo diola jendeari eta kontuan izan da hor jende asko biltzen dela? Ez noski hori ez da posible, nola itxiko diozu ez da trafikora erdialdea. Aldiz galdetze bali mazenuen, eta erdialdean ondo ikusiko zenuke debekatzea, erretzea kontuan izan da jende asko da biela eta tabakoaren kea kalte egiten duela. Bai, egia esan, neurri horrek, dauka zentzua, eta beraz, horren alde nago. Horrela, guztiek. Osasunaren beraren prezioaren merketu egiten dugula, tartean motorra baldin badago, ezta? Bai. Eta batez ere esaten dute, hain daukagula darneratuta, itxu garela kalte hoiekiko, trafikoaren eta autoen kalteekiko, eta orduan hartzen ditugun erabakiak, eta maila politikoan ere horrela gertatzen dela, badaudela beti ere, diskriminatorioak izateko arrisku horretan, ez? Adibidez, ospitale bat egitea aldirietan, nun autoa ez daukan jendiak, hau da, demagun herritarren bozetik batek, zailtasunak izango dituen iristeko, larrialdi batean adibidez, ez? Garraio publikoari izin dio, itxan, ezakizer, hori eza kontuan hartzen, baldin eta politikariari esaten badiote. Jarriko dugu hor, ze gainea, hor, aparkatzeko leku pila bat dago. Eta orduan, bestea ja ez dugu ikusten. Karo, basta izango informazio faltagatik, Ana, ze badakigu, ze kalte dituen, ez, kutsadurak eta alakoak, eta informazioa hori da. Bai, eta azken finean informazioa izatea ezinbestekoa dela, eta informazio horrek behar du gainera argia eta zuzena. Eta orain egin duten beste ikerketa baten arabera, ezta, formula esnean edo erabiltzen dena, hau da, ume txiki eta ematen zaien, ezta, hautxe ez bidezko esne hori, horko informazio hori ez omen da guzti zuzena, edo behintzat beharko luken bezain osatua. Bai, Osasunaren mundu erakundea ja bada urteak egiten dituela kanpainako hartarazteko formula esnearen industriak iruzur egiten duela eta erabiltzen dituela teknikak eta bideak jendeari sinestarazteko hobeak direla formula esneko produktuak bularreko esnea baino. Eta hau hor kokatuko litzateke, British Medical Journal argitaratutako ikerketa oso zabal bada, mundu osoan egindakoa, 5 herrialdetako, kontinentetako herrialdetan, eta hor begiratu dituzte zehazki produktu hauek jartzen dituzten adierazpenak edo baieztapenak lotuta osasunarekin eta nutrizioarekin. Adibidez, laguntzen du garapen osasuntsua izaten, batez ere gainera askotan kognizioarekin edo garunarekin eta nerviosistemarekin lotuta. Beste adierazpen bat oso ohikoa da, immunitate sistema indartzen du. Hori baita jogurretan jartzen du. Bueno, produktu hauek ere badakarte. Eta begiratu dute orduan, zenbatek dakartzaten, erdiak baino gehiagok, nolakoak diren, hauek dira, ohikoenak, eta dauden kasu horietan, atzean, ote daukaten ikerketaren bat, saio klinikoren bat, zerbait erakusten duena, hori frogatuta dagoela eta egia dela, eta non ikusi duten. Horri begiratuta, ikusi dute gehienetan ez dagoela atzean ezer sendoa eta fundamentuzkorik, eta gainera aipatzen dutenean ere zerbait zehazki, nahiko ahula daela eta ez dela sinestekoa edo fidatzekoa. Orduan, zintzo hauak beharko luketela izan. Batez ere gainera kontuan izan da, ez da, kontsumitzaile zaurgarriei bideratuta dagoen, eta ez bakarrik kontsumitzaile horiek, aurrak, baizik eta erosleak ere daudela oso momentu zaurgarrian. Eta manipulagarri bihurtzen zaitu ahultasun horrek, eta horretaz aprobetxatzen dira, noski. Zintzo hauak beharko luketela izan, esaten ari nintzen ze gauza hona den zintzotasuna ean, Bueno, bai. Bakizu zergatik dioan hau. Arazo bat daukadalako. Bota. Aitortuko izut. Urrungo gonbidatuak, hortxe zeharka ikusiko duzu zeintzu biren, bihar ostegunean Bilbon ekitaldi bat dute. Bihar ostegunean Bilbon
Frankenstein dela eta Baita. Eiki eta Ana Galarraga ere hariko dira. Bai, daude hitzordu pila bat aldi berean, bai ez. Eta nik ezkatuta, pentsatuta kontraprogramazioa geneukala saio berean, baina ez. Zintzuak izan dira eta ordu aurreratu egin dute jendeak bietara joan alizateko. Baina posible da, baina egia da, bueno, denetik elkartu dela biharko egun ez hemen Bilbon, eta hori alde batetik, pozgarria da. Aipatzen ari garen hau edenak, euskeraz dira, eta gainera oso guk egindakoak, beraz, aurreko batean, Lakastak berak ere hemen saioan aipatu zuen, bakarren batek antolatu beharko duela gure agenda hau, ze azken aldian alakoak eta ere baditugulako, baina tira, nun aukeratu izatea ere, ez da txarra. Hori. Okerrago litzateke nun aukeratu izango ez balitz. Dena den eta zintzotasunez opari bat jarriko dizugu bukatzeko. Zehatzo, Txiolandian zuri ere ikusitakoa da, gustatu zitzaizula badakigu eta guri ere ikararri gustatu zitzaigun, atzo aurkeztu zelako Ni ez naiz Mikel Laboaren erderazko bertsioa. Bai. Eta horren aritik, Josebizkik alako book-trailer ezin dotoreagoa egin du, eta hura ikusi zagurtuko zaitu. Bai, eta komikia ere, gomendagarria guztiz, eta bai, oso bideo dotorea egin du. Ba, hortxe bideo dotore horrekin. Eskerrik asko opariaren gatik. Zuri. Aio. Igogailu batean. Haupa. Kaixo. Ze pixutara zat? Laura ganera. Nire bai. Nik emango diot. Markatu. Ateak izte. Jakun. Hortxe, hau ikusteko ere gogoz omen daude irrikitan, baina beste batean beharko du, ze bihar behintzat ez du ikusterik izango gure urrengo gonbidatu pareak. Ze parea, hori azpimarratu beharko dugu, haze parea, karakola eta barea, bi hauek iaia biki siames gisa beti batera doazelako, baina ez dakit nola agurtu beharrote ditudan, ze sarrerakoan esan dut zuek zaretela Euskal Herriko Dean Martin eta Jerry Lewis. Wow. Hori piropa hundia da, Wow. Hori esan duenak ere... Ez genuen guk esan, Ez, noski, zuek zuen buruari ez, baina alakorik bota dizuete. Esan nezak ere, Petral Bilbao eta Makal Xiberu zaituztegula, edo bestela esan da, Galder Perez eta Ane Zabala. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Edo Eskerrik Basko etortzeagatik. Eskerrik Basko, ez pentsa ni erratu naizenik, ezta? Eta haren agiri bulegoan alaxe esaten diozutelako elkarrik. Eskerrik Basko. Bai, hori da. Jo, memoria hona daukazu, Bai, baina badakizue kontu serioa delako. Zesan dut nik komunikatu batekin zatoztela, zuen jarduna bukatu delako. Zuetena edo antzeste etena orkestera zatoztelako. Zuetena ere bai. Bai, bueno, gainera, hasi duzu programa marroi bezala esaten ez, marroia zan,
txostenak ez? Bai, Egiteana, noski. edo bale. Zuek Mundu badakizue baten ongi lan aski. egitea eta giriak Bai. eta hori dana, kasu honetan Petral Bilbauren lana dela, nik gorpuzten dudan personajea, Bai. oso gogorra da. Ez, bai, antzezetena, bai, bukatu behar dugu etaren agiri bulegoa deitutako... Eta manifestu bat atera duzue, dokumentu bat atera Bai. duzue, agiri bat atera Bai. duzue. Bai. Eta agiri hori bada oso kontuz irakurri beharrekoa, ze zuek bik arriskutsuak zarete oso, ze hitz jokoetan aritzen zarete, trebeak zarete hortan, ez, hitzekin jolas egitera, eta horregatik gaur iruditzen bazaizue patxadaz irakurri behar dugu agiri hori. Bai. Ziurtatuko dugu antzestetena, ez? Hori da. Bai. Ikusleak. Ze ziurtagarria da, zuetena kasu hontan, zuek hortan aritzen zaretelako ziurtagiriak banatzen. Bai, hori egia, bai, zigilloa falta zaio, hori bezango txut. Bueno, ikusi beharko dugu. Bale. Zigilloa eman beharko zaio, baldin eta ondo egiten baduzue. Ados. Momentuz, ados esan duzula. Adostasunik bada zuen bien artean, ze gaur zuek biak batera jarri zaituztegu, komunikatuak eta ala irakurtzen direlako, egia da beti batera zoaztela, baina desberdinak ere bazarete. Bai. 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 Bati tokatzen zaio perresilagoa, estreonikoagoa izatea, bestea neri tokatzen zaio pixkat jeistea, lasaitzea. Bai, kasu honetan, bai, gorpuzten ditugun bi personaiak, bai, galderrena... Normalean ala izaten dira, eta ez da kasualitatea izango. Bai, igual ala da. Norberak bakoitzerako ze jarrera dauka. Bai, gertatzen egu dena dela bakoitza dauka bere antzesteko modua edo. Nik uste bio klaunetik egiten dugula asko, kasu obra honetan bereziki, eta gero azkenean ematen du pertsonaia idatzita dagoela, ez? Norberantzako. Jolin, pertsonaia hau zuetzat idatzita dagoan, edo hau zuetzako galder. Eta ez, azkenean norberak berera eramaten du. Ez askote esaten da aktoreak enkasiatua ez normala, aktore berdinak egiten duelako, ez? Pertsonaia ezberdinak, ez? Eta antzeste etena edo suetena orokorra izango da, ze besteen suetenak badakizue salbuespenik ere izan zuen, Katalunia salbatu zuten, zuek behar bada Bilbo salbatzeko tentazio izango duzu, ze oso bilbotarrak zarete, ez dakit oso bilbotarra ote den zuen humorea, Bilboko ikurrere alaxe aukeratu zituzten, ez da, garai batean, farolin eta farambolas, beraz, oraingoan orokorra da. Bai, orokorra izango da, bai. Aro baten bukaera da, eta etaren agiri bulegoa antzeslana, ikuskizuna, amaitu beharrean gaude, gauza berriak datozelako, hori ere esan behar da. Aro baten bukaera, aro baten hasiera ere bada, ez? Izan ere, zuek, hortxe etaren agiri bulegoan banatzen dituzue, zilegitasun agiriak. Ea, aktoreek eta euskal munduaren ezagutza behar bezain beste baote duten. Zuek badaukazue, ze lanbidez ere alaxe aritzen zarete. Eta zuen buruaren gaineko ezagutzaz? Buah, uste hori zailagoa dela, ez? Apurka egiten den zerbait dela, ez da? Eta mertxandizinik edo ekarri alduzu, ez? Horretaren agiri bulegoan ere, galtzontzioak eta dotoreak eta izaten dituzu, Bai, normalean baino dotoreagoak. Antzeslanean, Antzeslanean aipamenez jositako antzeslana da, aipatu duzun bezala. Eta gero bai, atretxoa, ia kasi pornografikoa da. Bazarete oso irreverenteak. Bai, bazarete. Eta arro esan behar da. Bai. Txantxetarako prest beti, ez? Bai. Gai serioenak ere ari daitezkelako edo landu daitezkelako txantxaren bidez. Eta, eta hobekien sartzen direla uste dut, ez? Azkenean, komediak badauka biguntzaren zerbait edo, eta nik uste dut txantxarekin eta ikusleak edo entzuleak edo biguntzen ditugu, biguntzen dira, eta gero horrekin, Eta gonbitea egiten dugu gure buruaz arro eta asko barre egiteko. Horretarako prest egon behar zara, bai? Hori da. Zuen banda hontan gainera estiziorik ez da izango, zuen bien arteko adostasuna, ze bien artean gezki moldatzen bazarete ez da giro izango. Bueno, goten dira bronkatxoek. Bai, ze urte mordosika bat ere bada elkarrekin zaudetela. Bai. Estiziorik ez. Baina bai autokritika egin behar duzuela. Bai, hortara ekarri zaituztegu. Bai? Bai, errelatoa osatu behar den honetan, ez? Denak ari gara kritika, autokritika egin behar dela, eta gainera badakizue orain ere eztabaida bat badagoelako, sare sozialetan eta ea nork egin dezaken euskaldunen gainean parrerik edo humorerik ez da, ez dela berdina guk gure artean egitea edo kanpoko batek gutaz parre egitea, zuek euskaldunen gainean parre egiten, urte mordosika bat eman duzu, estereotipo guzti horietan aritzen zara. Bai, batez ere antzeslan honetan, ez? Euskal kulturaren zigilua banatzen dugun bulego marabilloso honetan, egia esan desente barre eta aipamen asko egiten ditugu. Nik ere Euskaldun munduan esango nuke kanpotik gure buruari barre egiten diotenean ere ez pentsa inondo eramaten dudanik,
Horregatik, baina hor esaten da batzutan dela Euskaldunok humorerik ez daukagulako. Eta hor ikusten da, guk gure buru azparre egiteko gaitasunik badugula, bintzat, ez da? Bai, duda barik, ez? Nik uste du bai, ez? Horrek ere, nik ezak, bueno, hori hola Salvadorrek oso politizaten zuen, ez? Eskerrak ahulak garen, eta ez, nik uste dut ahul sentitzen garenean, ez? Gero horri buelta eman barrearekin edo satirarekin gure batzu, gurea nahiko satirikoa ere bada, ez? Ba, haizu ondo, kabaretetik ere bagatoz asko, ez klauna aipatu dugu, kabareta, eta nik uste biek hori dakatera, ez, kabaretak eta klaunak, bumba. Nondik zatozen aipatu duzu, eta iruditzen bazaizu, talde batek bere ekintza bukatzen duenean, alaxe egiten da historikoa. Eta orduan guk ere atzera egingo dugu. Besteek, jatorria diktaduraren kontrako borrokan eta omen zuten. Zuen diktadura ez dakit irratikoa ote zen, ze zuek alaxe hasi zineten, zuen lehenengo ekintza trinkete kalean izan zen. Bai. 7. zenbakia. Bai, Angoian gainera, ganbaratxo baten, bai. Irudiak baditugu ikusiko dugu. Ai, ama! Eta aipatuko dut ere, sekretu gisa, artezleak eta gure lantaldeko batzuk akordatzen zirela, aurrak ziren bitartean, nola entzuten zuten zuek Radio Euskadin egiten zenuten saio hori. Bai, karo, hau da, zan 7 calle del trinkete, bai, horren aurretik egon zan, txorromorro pikota joke, txalo pintxalo, eta umegina. Bai, orduan telebistarik ez zegoen. Baina erreparatu aldiozu gauza batik. Gurean ez listaban, ze telebistan atera barko, eta bira ze kamiseta dara man. Santiago Segurak kopiatutakoa da. Izan eranek esan zuen, 20 telebista etorriko, eta... Oso ondo. Irratian juntatu ziren zuen bideak, edo lehendik ere juntatuta zen. Lehendik. Ikastola berean ikasitakoak gara, eta, bueno, 3 urtetatik ezagutzen dugu elkar, naiz eta ez dugun gogoratzen. Bai, ulean eukan, jendazkoak ez, bueno, ez neukan horren beste. Bai, ordurako soiltzen ari zen Galder, soiltzen ari zen. Horrek elkartu zintuzteten, eta ikusi zenuten zuen bien artean bazegoela kimika bat edo, eta borroka, haundi bat zeneukatela aurretik, eta erronka txikiekin eta hasi baino, haundira jozen duten, zesantzen duten guk, magnizidio bat egin behar dugu, ze jende garrantzitsua eta importantea hiltzen denean magnizidioa da, eta zuek zeinekin hasiko eta esaterako Miranderekin. Eta Miranderi esan zenioten. Miranderi egin behar diogu, zorduen omenaldia, edo ja bengoagatik lurperara mango dugu, haren gainekoak esan beharreko guztiarekin. Zaipatu duzu, kabaretan, eta horrentxe ere boladaldian dagoen generoa dirudi, baina zuek izan zineten lehenengotakoak esango nuke, ia. Ba, Euskaraz behintzat, gura horretik, baina, bueno, Mirandek berak asmoa zeukan, zeran zantzuk, memoria badaukaz, Ibinagabeitia idatzi zion gutun bat Miranderi, nahizko zulukela, Bilbon eta Donostian kabaret bat montatzea. Eta gutun horietatik abiatuta Edorta Jimenezek idatzi zuen kabaret honen testua, hori ere esan behar da, eta Edortak ere gorpuzten zuen antzeslanean Miranderen ahotza edo esango gendun, ez? Eta orduan bazen poesia, Miranderen testuak, gero baginen gu, eta, bueno, Txuma Murugarren ere, eta Rafa Acebes, piano jolea. Eta esan, 20. mendeko kabaret hori gerra osteko, bigarren gerra ostekoa. Gainera, egunerokotasunarekin horra agertzen gara orduko periodikoak dira, eta, bueno, jabetzen zarete, paiaso listoa eta tontua, paiaso listoa eta grazisoa, paperak nola banatu ditugun, zebirazten nolako txostena egin duen, ez da prepatu izan gabe. Ni telebizari behira. Ez que, kariño asko dekotzat antzeslan honi. Bai, eta horrendik ere jende askok du gogoan, Mikel Sotok esaterako, Miranderen gaineko lana orkestera etortzenan, berak ere, nolabait ere omenaldia egin nahi izan ziolako, Mirande kabaretak zenolako ekarpena egin zuen. Baina magnizioak ez ziren bertan bukatu. Mirande bakarrik ez, Godoten kontra ere saiatu zineten, eta zein desberdinak zineten, ilargik orduan ere pake bila joan zela, baina huilek utzi ez, eta zera, urak kiki dire hortan ere, aritu zineten. Guau, jo, hau izan zen, nostalgiko ipinu gara, ez dut, pero ba. Bueno, hau Gaizka Sarasolak, lesakarrak idatzi zigun, porque opari bat izan zen, berak idatzitako antzeslana izan zen, afaloste baten, lesakan bertan, gonbidatu gintu zen Keinu Lehioak, lesakako antzerki jaialdira eta antze,
lehen klauna ipatu dugu, eta gaizka esagutu genuen klaun ikastaroetan, eta barantzen Nafarroan, eta, bueno, basan zigun afalostean, idatziko dizuet antzeslan bat. Eta nola gutxi behar duzuen zuek animatzeko, Eta gu idatzi. Puspolo askorik ere nola ez duzuen behar. Baina ez genuen sinetxe, idatzen basu antzestuko dugu. Idatzi zuen. Eta handik, Idatzi zuen. 6 hilabetetara edo iritsi zan testua, eta batean oso testu ederra, super ederra, baina drama bat, drama poetikoa, eta, wow, horri nola aurre egin, eta eman genitun, 3 urte. Prestaketa lanetan 3 urte, ez geniak... Patxada zartu zenuten. Bai, bueno, ez genekin nola heldu testuari. Oida, ze ordura arte gainera zuek zer horrek sortzen zenituzten testuak, ez? Ze zuek bazarete bien artean dena egin zale, baina tarteka, talen aipatu dugun bezala, gainerako kolaborazioak ere izaten dituzue, eta hau zen lehen aldia beste baten testuakin eta zinetela, ez? Eta izan zan, oso zaila izan zan. Bai, izaten dazka, zure konforteko eratik urte mardozu, zetako. Bai, eta hau zan drama bat zen, eta karo, ja ez komediatik aldentzen zen asko, eta kostatu zitzaigun. Baina konforteren mutik atera behar da erronka handiak baldin badaude. Ze beste taldeak esate baterako enbida handira jo zuen Karrero beste mundura bidalita. Eta Karrerok bolo-bolo kantuan ala ez kantatzen dugu guztiok. Zuek ere egan ez dakit egintzen dute, baina antxe geratu zineten zintzilik, adarretatik zintzilik. Bai, ura txiki direnen ostean. Bai, eta hilketetaz ari garela. Hilketak oso kontu serioak dira. Bai, batez ere, hain maitea duzun arraia hiltzen baldin badute, eta hildela inork esatera ausartzen ez bada. Rufino, izena ez nintzen akordatzen. Rufino Palmera. Bai, bueno, adarretatik zintzilik antzeslan oso autobiografikoa zen, 40 urte bete gehiago. Egin nituenean idatzi genuen. Eta orduan hor bazegon running gag moduko bate honik aipatzen nuen, eta historia hau benetakoa da. Rufino gaixoa. Rufino niri oparitu ziaten, 6, 7 sortzi. Arrain laranja horietako bat. Nemoren aurretik Rufino. Rufino, Palmera bizena bazeukan hasieratik. Eta, nik ezakit 20 urte bete arte edo, arrainak antze iraun zuen, etxean. Ni konbentzituta nago aldatu egiten ziotela. Arrain laranja horiek ez dira bizi horren beste. Aneren teoria da, gurasoak ibiltzen zira da. Anek beti zentzuena jarri behar du, eta ilusioa galderrek. Baina gero esagutu du jente gehiago, holan alako arrainak. Rufinorekin triste geratu izan zena. ditunak eta bai. Bueno, esateragoaz, zuen komandoak erabaki duela etetea. Baina, claro, zuena da komando bat bakarrik. Antolakuntzak komando asko ditu, eta zuek ere saretze zale bazarete, ze zuen taldean ez ezik, Euskal Herriko antzerkizale elkartean ere ari zarete, antzertale taldean, eta zuek ere garrantzia handia ematen diozue sare hori josteari, ez da? Bai, du da, bai. Oso garrantzitsua da, ez? Bueno, antzerkizale elkarteak baduelako funtzio oso importante bat, tartean hori dana, ez? Saretxearena, ez? Zenbat gabiltza, ez? Euskaraz antzerkia egiten eta askotan ez dakigu, ez? Zer egiten den, edo orduan, bueno. Bai, eta ez antzerkia bakarrik, nik esango nuke sormena euskeraz eta ez da, hori inoiz aipatu izan da, edo askotan aipatu izan da, hain herri txiki batean, ez? Hainbeste sortzea ea normala ote den, ez? Herri txiki esan nahi dut, euskal hiztunak gutxiago gara, euskal herritarrak baino, ez da? Bueno, argi dago. Orduan, horren beste argitaratu bai musika, liburua, literatura, antzerkia, bertsolaritza, zinema nahi baino bastante gutxiago eta barrez. Orduan, bueno, zait normala ote den hain hizkuntza txikiak horren beste sormen edukitzen. Baina hori Euskal Herrian. Baina erakundeak zuenak ere jakin du babesa nazioartean bilatzen. Ze Tokioraino ere joan zineten. Eta Tokion ere ibili zineten. Hemen hori Bilbon egingo bazenute deigarri egingo litzaibuke alako pelukarekin eta Bilboko kaletan ibiltzeak. Baina seguru nago Tokion ane horrela ikusita, ino gutxi harritu zela. Bueno, ino gutxi... Batzuk argazki batzuk ikusten gurekin. Kontua da guke, Honolulu leku bat antzeslana sortu genuen, Lulu eta Elmer Personan nahiarekin, eta bigarren parte egin nahi izan gendun, eta pentsatu genuen, Honolulu leku bat, Tokio toki bat. Ze hobeto, Tokiora joatea antzeslana prestatzera, joan egin ginen, eta egin genuen hori, eta listo. Bueno, bideok gordet, sareratu genituen batzuk, eta gero bueltan, karo, Tokionan modan zeuden betaurrekoak baina hori, zera, komplemento bezala. Txapelak bezala edo, eta zuei ideia eman zizuen urrungoa prestatzeko. Exactamente. Eta esan zen duten bida, 8 begi. Hori da. Eta horre horregatik etorri zarete biak betaurrekoekin. Hori, bai, hau atrezoa da. Ja, betaurrekorik gabe ez dut ikusten ezer. Hortze 8 begi. Gaina ze polita, ze
Bera, Euskal Telebista Torrizan estrenaldia grabatzea Alabedi tabernan, antze Gasteizen, kutxin dagoen taberna mitik horretara ez da, eta polita izan zen, antzez lanan aurretik gertatutako, baina, bueno, hori beste baterako. Bai, dena zin da. Deigarriena da, betaurreko horiek ez zirela more kolorekoak, eta zuek hor saiatzen zarete zuen antzez lan guztietan ere more koloreko betaurrekoak eta izaten, ez? Azkenean berdintasuna eta lako... Morea, arroza, bai, duda barik, ez? Bai. Bueno, feminismoa da... Zaki gure tripetan dago ez, baina beste hausa. Agintzen diguzu ez zulorik ez dela agertuko behin zuen jarduna bukatuta, Tokion ez dakit zuloren bat, han ez oso praktikoa izango oso urruti dagoelako, baina zuberoan behar bada baduzu ez zuloren bat, zebertararen maiz xamar. Bai, zuberara askotan. Azken urtean ez gara joan, azken urtean ez ginen joan. Baina etaren agiri bulegoko testua zuberoan idatzi genuen. Jaiosan. Edo lehenengo bertsioa, gutxien. Eta han ere... Bueno, eta gero gure lehenengo egonalditxoak egin genituen guk bio bakarrik gerora sortuko den zera baterako eta bar. Bai, zuberara asko. Eta zuloietako batean zutaberen bat edo agertuko alda, ze zuen antzezlanak idazten aritzen zareten horiek gero liburuan eta ere ateratzen dituzu. Bai, batzuk atea dira. Bai, bi liburu argitaratu, bueno, bat Galderrek argitaratu du, Ganbilan, Hirugeltoki lurrun, eta gero argitaratu genuen taldearen inguruan, 25 urte bete zituenean, 25 gau eta bat gehiago. Eta ze importantea den, liburutan egotea ez hortze, Susa Ganbilarekin eta eaz egiten ari den lana itzela da, ze liburu hoiei esker eta, bueno, hemendik ibilizean pelikulara zinera eraman behar dutenak ere ez, Lurrumi esantzez lana, eta gero hor dagoen beste antzezan bat ere Morbus operandi izenekoan esen aktoretako bat Aiora Zedan horekin batera, orain gazte batzuk montatzen ari dira, eta... hartu, liburutik eta... Generoak aldatuko ditu. Horrek gero nolait ere ibilbidea luzatu egiten du, luzarazteko modu bat ere bada, eta berriro ere itzulita zuen antzezteeten honetara, zuen sueten honetara, ez dakit behin betikoa hitza ez duzue aipatzen zuen agirian, aipatzen duzue... Orduan zalantza sartzen zaigu bat Oskorriren ikasle honak ote zareten eta zuek ere bazoaztela esan eta gero sekulan joaten ez zareten hoietakoak ote zareten, edo treguazari garenez... Zaztikaletakoa gara orduan Nacho Felipe asko ikusten dugu. Edo treguazari garenez, tregua trampa bat ote dana gure. Ez, agiri bulegoa bertan itxi egingo da. Bueno, nik ez dakiz gertatukoan, ze... Ikusten? Koan egoen nik desadostasuna gero izango zirela. Anekdotatxue kontate harren, elebator arantzan zen. Han arantzan, Nafarroanen genuen despedida, beste antzeslan batena, eta jo, eta antzeslan bate agurtzea, gauza, bueno, traumatiko txue da, edo, bueno, mugitze dutxu asko tripan, ez da, eta bihotzian, da, bar. Eta orduan bukatu genuen, hasi izan beste aktorea, hasi da biok, negar batia, eta ara, atzera goaz, eta nek esatiko, lasai txikitxuk ingo dugu. Eingo dugu berriro, ez egin negarrik. Osa, holan ipiniko bazarete. Hori da, egin egingo dugu. Zuek behintzat momentuz egin egingo duzu, ze azkeneko atentatuak falta zaizkizuen. Azkeneko ekintzak. Bai, bihar azkena. Bihar azkena, bueno, ez Bilbon azkena. Bilbon azkena, Kalderapeko... Oso leku berezian. Zazpiretan esan dugu gainera, Galarragarekin eta kompetentziarik ez izateko. Sortziretan izango da. Biran, bertan, tita, gaina, 5 minutu beranduago biak ikusi daitezke. Larun batean, Urruñan egongo gara? Urruñan. Eta igandean Oiartzunen, estreinatu berri den Landetxe antzokian. Bai, Kukaiko lagunak egon dira ere, eta uste antzeslan antzerki bezala aurrenekoak. Aurrenekoak izango gara. Paradoja, aurrenekoa azkenekoarekin. Edo, azken aurrekoarekin, ze sekulan ez omen da azkena esan behar. Bai, hori izateute antzerkian eta ez, bai, badakizu hor superstizio asko dago antzerkian eta bete azken aurreko esan behar da, bueno, bizitzarako ere balio du, ez dakit, bueno, ez dakit. Ari gara tope. Eta esklusiba zeutzi behar duzue, kultura.eus edo Bilbo Hiria irratirako. Ez, gurean ez du galakorik egiten. Ez, bueno, kontatuko dugu, Lutxo... Kontatu daiteken, zenik galdera daukat aste guztien herrita egiten, ez dala kontatu. Bueno, behingo agatik kampaina egin dugu eta hor komunikatuan jartzen du. Azken egiten duguna izango zuen gure berri. Bueno,
Orduan, azkenera arte zai egon beharko dugu, momentuz bukaera eman nahi duzulako, hileta polita egin nahi diozuelako etaren agiri bulegoari, eta behin ura lurpean dugula, orduan hitz egingo dugu jaiotza berriaz. Bai, gonbidatzen bagaituzu, bueltatuko gara. Noski baietz. Bai, gaina taldea handituta dator, berriztuta, eta gaztetuta ez, hor ikusi ditugun irudietan oso gaztegagoz. Ya lo creo. Baina orduan bezen jator segitzen duzu eta hori da importantena. Eta batez ere humorerik ez duzu galdu, eta mesedez etzazu galdu, halako jende beti behar dugulako inguruan. Eskerrik asko. Azkeneko hitzorduak esan da geratzen dira, eta gero ere etorriko direla berriak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, mi esker. Hiztegi hau paperean argitaratuko balitz, 16.000 orrialdetik gora izango lituzke. Horrek hiztegiaren dimentsio fisikoa adierazten du, bai, baina batez ere bere asmo intelektualaren erakusle dugu. Niretzat, hitz bat ez da bere zera semantikoa, baizik eta hitz hori agertu diteken testu inguru, hau da, esaldi edo frase guztien batasuna. Benetan, euskaraz gauzak nola erabili diren autore ereduzkoek, horregatik da ereduzko prosa gaur, ereduzko autorek nola erabili dituzten ikusteko, hiztegia benetan tresna zoragarria da. Esan eta esan aritu gara, bihar Bilbon hitzordu franko badela, eta kalez kale egiten dugun errepasoan, gaur ere Bilbon geratu behar dugu, Victor kalean. Aldezarrean dago, ezaguna oso, denda eta taberna asko daudelako bertan, baina inor gutxik jakingo du akaso, Victorrek zer esan nahi duen, ez? Victoria garaipena eta kardenal bat bazen, ez? Gardoki, haren ohorez jarri zioten izena kale horri, eta bitxikeri gisa, bertan oso pertsona ezagun bat bertan bizitakoa da. Oraingoan Aldezarrean gaude, Bilboko Aldezarrean, badago bertan kaletxo txikitxo bat izen kurioso batekin, Calle del Victor. Askok ez dakigu nondik datorren izen hori, baina izena berez, Victor edo el Victor, el vencedor latinetik datorren izenagatik da. Zer da Victor bat? Azkenean omenaldi bat garaile bateri. Eta nor da Bilboko garaile hori? Kardenal Gardoki. Berez, arzobispoa zan Bilbon, eta bera lortu zuen bere jaiotzeko elizatxoa, Santiago katedrala gaur egundana, bere momentuan Basilika Menor deitzea. Horregatik bere familia hemen jarri zuen Victor bat, azkenean erretrato bat beraren omenez, eta horrekin kale hau 19. mendean hartu zuen bere izena. Hemen izan du baita ere Simon Bolibarren etxea, pixkat aurrerago, beste azkenean Euskaldun ospetsu bat Bilbon jaioa edo Bilbon bizi izandakoa. Hortxe, fantasiatik errealitate gordinera egin behar du, Aner, Peritz, arratsaldeon. Ondo hasita, arratsaldeon. Ez da, ze errealitate gordina da nik atarikoan aipatu dudan bezala, papeleoak eta alakoak egitea eta tokatzen da, urte sasoi honetan ere aurki hasiko gara, errenta aitorpenarekin eta bat eta beste, eta alakoak eta ze pereza ematen duen, batez ere gainera arte munduko jendearentzat, zeguk artea, kontrakoarekin lotzen dugu normalean, ez, jende bohemioa, sorkuntza, eta ez dugu bai, beldurra ematen digu gainera beldurra. Ze oso polita loretxoak eta udaberria, eta txoritxoek ez dute kobratzen, baina... Ez dute kobratzen txoritxoek. Eta kaka gainean egin bai, eta gero ura zikindu, eta gero ura garbitu ere egin behar da, eta ura ere... Baina txoritxoa bakarrik ezkara beti loretan egoten, eta gero udazkena iristen da, eta negu bat esan... Artearen merkantilizazioa, gaia horrela esan da potoloa dirudi. Bai, berez, gaia potentea da, eta badauka beste horrela leku abstraktu eta utopikoago batetik hitz egiteko ere ematen dut, hortaz ere
hitz egin daiteke, gero exigitzen dugulako eta exigituko dugulako. Sistema honen baitan ere behar dugula gure ordaine eta behar dugula gure dirua bera, seguruenik, baina egia da, hemendik iesa ere beti dela oso zilegi eta bintzat amesgarri, eta horri ere begiratu hartzaiola, eta badaukala bere zer. Bai, debatea beti izaten da arteak preziorik baote duen, eta gainera normalean gertatzen da, kuadro bat edo ikusten dugunean, eta esaten dugu, hainbeste balio aldu horrek, nik neronek ere egingo nuke, ze besten lana beti iruditzen zaigu erresa, eta merkea, ez? Gero norberak egiten duenean, orduan garestitzen da, baino... Hori da, eta gero gainera, asko saltzen dugulako baita ere borondate horren hori, eta artea bizitzeko modu badela, eta gero kultura ditzen diogun ere hori da hor dago, eta artea bada kultura egiteko modu bat eta mundu bat eraikitzeko modu bat, eta horrek voluntariotik eduki dezake, baina ukatu ezin zaiona da horrek ere denbora behar duela, eta denbora zoritxarrez gure presazko kapitalismo honetan galtzeko ez dugula edukitzen. Gizarteari eskintzen zaion zerbitzua izango da, eta zerbitzu sektorea da, eta ikusten dugu ez da emakumen eta borrokak, nola askotan lan borrokak eta ere bertatik datozen, haiek dira segurazki baldintza kaskarrenetan eta ematen direnak, eta horregatik iruditzen zaigu gizarteari zerbitzu bat egiten diozuela artean eta sorkuntzan zabiltzatenok. Eta debatea zilegi da, berriz eta egunen batean kulturak berak, euskarak edo batek dakitzenek eskertuko dizuela eta horrekin nahikoa ordain izango duzuela. Eta igual beharko genuke, eta gure utopia sozialistan, eta upa gure utopia sozialista, ez dugu seguruenik artegatik kobratu beharko, baina gure utopia sozialistan ni ona ekarri nagoen autobuseko txoferrak ere seguruenik ez luke kobratu beharko, beraz, ondo dago eta horrek txarteltxoa kobratu dizu berdin berdin. Horrek kobratu dit eta ez diot eskatu ez kobratzeko, nahiz eta borondate handiz egingo duen seguruenik, ez? Claro, borondatea eta aipatzen dugunean, beti esaten zaigu ez, claro, borondatez ari zara eta gustatzen zaizu, eta gainera esaten dugu ze zortea lanean ari naizela gustatzen zaian horretan, eta zenbat saltzen duten, ez? Medikuek beraien lanaren karitatea eta borondatea, eta nork esango dio, medikuari ez kobratzeko, ez? Hortik badago eta esan dezagun badela lan sozial bat, eta ez dut esatenik gaztetxe bati eskatu behar diogunik, Bilboko udalari eskatuko dioguna, edo akaso ez diogunik eskatu behar, eta prekaritateaz eta prekarizazioaz hitz egiten dugunean ez dugu esaten inporta zaizkigun borroketarako, eta aportatzen ari garenean dena egin behar dugunik dirutruk, baina egia da dirutruk ere egin beharko ditugula gauzak, baldin nahi baldin badugu gauza hauek duinak eta baliozkoak izan daitezen, gaur egun baloratzeko dagoen modua gustatu ala ez, eta nahiz eta ez gustatu hori delako. Bai, iturri bat ere behar duela, sorkuntzan ibiliko denak, ez? Arek ere bestela izango dituelako arazoak, dirurik ez dagoenean izaten diren arazoak izaten direlako, ez? Egia da ere, eta gu ere, adibidez, gurea oso herri txiki bat izaki, eta bakizu, gu ere aurrekontuz eta afal ibiltzen garen hortan, aitortuko dut. Askotan, egokitzen zaigu, atea jotzea eta zera, bueno, diru gutxi daukagu, bakizu, hau ez bada, bestela ez da ezer egongo gure herrian. Eta esan behar dut, gero hau esaten dugunean, ematen duela, ari garela eskatzen ez daukan ari, ez? Ez. Ari gara esaten, eta gainera horrekin nik uste dut bereziki kontziente izaten garela, eta bereziki lagunko izaten garela, ni neuk sai oro eta daukan gauzaro esaten dut. Zema kobratzen duzu beti galdera mortal bat, galdera fatal bat, ze kobratzen duzu, ematen didatena. Baina beti garagu esaten duguna, daukazuna. Bai, ze gainera esateran joan hori gaine eskatzen diogun normalean gureetakoei, alegia. Badakigulako, argudio hori bere bihotza ikutzeko modu bat izango dela. Esan nahi dut, beste ekosistema batean edo dabilen eragile bati behar bada ez diogu hori bera esango badakigulakoari bostaxola zaiola, ez? Eta esaten diozunari, esaten diozu badakizulako bere bihotzatxoa ikutuko duzula horrekin. Baina aldi berean, zuk antolatzen duzunean, pentsa ezagun kulturrekitaldi bat, ez dakitze espaziotan, ez dakitze elkarteren alde, eskatuko diozu datorren artistari, posibleen ez kobratzea, eta emango dizu, eta gainera nik uste pres gaudela, eta nik uste jende bati ez digula kobratu. Baina, badago neurri berean artearen devalorizazioaren parte hori ere, ze denok planteatuko dugu, igual idazleak, bertsolariak, musikariak ez duela kobratuko, baina inork ez du planteatuko hor pagatzen den argia, ez diogunik Iberdrolari kobratuko, mikro horiek jartzeak kostatzen duen entxufea, beraz. Hor, badago alde bat, eta konturatzen gara, nori gauden prest
ordaintzeko, nori ez, nori iruditzen zaigun zalantzazkoa, eta bueno, horrek sakonean badauka irakurketa bat, naiz eta gaur egun hori, eta esan nahi dut benetan, ez dela gatazka nagusia, kobratu nahi diogun edo ez, gaztetxe batik kobratu nahi diogun edo ez, Sahararen aldeko ez egize elkarteri. Gatazka nagusia da, Bilboko udalari kobratzeko nola egin behar ditudan nik papeleoak. Hori da, kaso, daukagunari begiratzea ere bada. Ze aldagaietako bat hain zuzena adibidez da, diru laguntzena edo diru publikoarena. Non, segurazki bakarren batek esango duen. Bakaro, guk daukagun zakutik ere denentzako ez daukat. Orduan, eta tentazioa ere izaten da batutan esateko. Eskede, gehiegi zarete dirua jasotzeko zaizauderenak, eta zuen artean egin beharko duzu kriba zer den beharrezko zer ez, zer den lehentasunezko zer ez. Dudarik gabe, eta hori ez dut uste, ez dut uste gure artista jendearen baitako kontu bat izan behar duenik horrek, baizik eta gizarte bezala erabaki beharko dugula, zeri eman nahi diogun eta zeri ez, eta kolektiboki erabaki beharko dugula, individualki baino, eta ez bakarrik kolektiboki horretan ari direnen edo artista jendearen baitan, baizik eta horiei balorea eman behar dien gizarte oso baten baitan. Baina, dagoena da oso zaila dela asunto guztia, eta ez batzuentzat bakarrik, baizik eta guztientzat dela. Hori aipatu ganezun bat, lortzea bera nahiko zaila, eta behin lortuta, hori eskuratzea ere are zailagoa, esan dut lehen, burokrazia eta administrazioa eta holakoak ere izaten dira. Bai, ez dakienarentzat, igual esatea ere garrantzitsua da, oso, bueno, burokratikoki oso zaila da, ez dagoelako pensatuta kontua guztia guri begira, edo inork ez du pentsatu, montatu duenak administrazio hau zergabilketa sistema montatu duenak ez du pentsatu nola lan egingo duen Olai Aintziartek. Pentsatu du nola, beste batzuek nola egingo dituzten beraien gauzak ez, orduan, nahiko zerak dira eta ez jakintasun handia dago eta ez dago jakiterik ere, ni horrek asko kezkatzen hau, askotan sortzen zaidalako duda, egiten ari naizen hau, garbi egiten ari naiz, ez naiz, nola kobratu behar ditut gauzak, nola egin behar ditut hauek. Gero batzutan sustua ere etorri daitekela, ez da, hemendik urte batzutara zuk hobe beharrez edo ustez ongi egindako zerbait behar bezala egin etzen nuelako, ez, eta gero horrek ondorioak eta izaten dituelako. Hor garbiki egiteko modua dira, autonomo egin 0,86an alta baja ematen ibiltzen garen bezala egin behar den bezala, edo eskatzen duzu mesedez, kontratatzen zaitunak, ea berak egiten dizun faktura eta berak jaten duen marroia, ez? Eta hori gertatzen denean ere, bertxotan adibidez, badago sistema nahiko markatu orokorrean, enpresa bat, lanku kultur kudeaketak enpresa bat badago aritzen dena bertsolariei kontratazioak eta egiten, baina horre ere kontua oso zera da, alta ematen dizute beraiek egun bateko langile bezala, eta egun horretan egiten duzu lan. Tarifak eta daude, zu kokatzen zara tarifa batean, baina bestean ez, eta dena zailtzen da, eta gero, egia dena da, duina ez dela. Nik orain dela gutxi arte, orain pixka bat igo zait, baina orain dela gutxi arte kobratzen duen nik bertsosaioko 69 euro. Gasteiztik Maulera joan behar baldin badut kantura, dirua galtzen dut. Bai, hori da. Eta kontuak, hau da, ematen du keja dela eta besterikako zera dela, baina hau da errealitate gordina, eta gustatzen zaigulako egiten dugu, eta gainera joaten gara Gasteiztik Maulera. Baina, gero kontua da asko zailtzen dela, eta ez hori bakarrik, gero uste duzunean garbi egiten duzula ere, sekula ez dakizu, eta beti daukazu zalantza hori, egin dudan hau nola egin dut, nola egin behar nuen. Eskertzen dizu zintzotasunan, eta estimatzen dizut, ze seguru nago, deigarri egin zaiola bati baino gehiagori orentxe, tarifazan izan daitekeen, ze pentsatzen dugu, hor da bien jendea aberastuta dagoela, gainera esaten dugu. Orain igo zaidala, baina horren koratzen dut euro, Eta astero, ez dakizen bat saio, ez dakizen, baina, zuk aipatu duzuna, horretan zer dagoen. Nola ibiltzen garen, esan dute horri hiltzen zara, eta beti zabiltza ez, zerbaiten atzetik zerk emango dizun, ona etortzen bihastean behin, joaten naiz irratira astero, eta biltzen zure puskak nolabait, zure pixua pagatzeko. Eta horretzen dagoen ez egon kortasuna gainera, badakizu hilabete batean behar bada olatu edo txampa hon bat harrapatu duzula, eta urruna berrez kaskarra bat torreko dela, ez? Bai, eta beti daukazula beldurra zenbateraino emango dizun egiten ari zaren horrek, eta noraino izango den egingarria noiz arte, ez jakintasun hori, beldur hori nola egin behar den, eta gero azkenean tristea da, eta hau oso tristea da, baina hau da datua, nire errealitatean behintzat, hau da datua, nik errezatzen dut, eta espero dut, hau ez duela ikusiko inspektore horietako inor, baina nik normalean deitzen didatenean lekuetarako, errezatzen dut bene-benetan, errezatu daiteken orori errezatzen diot, paga diezadatela beltzean.
izan ez diezadala mesedez faktura bat eskatu ez dakit eta egin ahalko dudan. Eta hori oso tristea da, oso tristea. Eta ez da nik ez dudala nahi zergarik ordaindu da, putada badela zergak ordaintzea, egin behar dituela lan, burokrazia, tramite, kakapile bat, 50 euro ximel kobratzeko. Eta azkenean nazkatu egiten zara, eta ez da bizigarria, eta ez da erosoa, eta gainera lanari ere baloreak entzen dio, eta indarra eta garrantziak entzen dio. Ze pentsatzen ibili behar baduzu, egiten duzun bakoitzaren ordaina nola jaso behar duzun, egiten duzun horretan ere denbora eta esfortzua galtzen ari zara. Ba horixe, oro ez dela urre. Besteak esan urre. zuen bezala, horrekin laburtuko genuke gaurkoa, ze esan dugu, zintzotasun hori eskertzen dizugu Aner, gogoetarako aitzakia ere jarri izana, eta behar bada urrungoan artea, bertsoa, gantzerkia edo dana dalakoak ikusten ditugunean, ba behar bada eta ala beharko luke hori ere buruan izan dezagula. Diruaz aparte egin nahi dugu, baina diruaz ere hitzein behar da, eta hitzein. Bai, noski, bai. Egia da gainera, zuk aipatu duzela askotan lotxa ematen digu, pereza, beldurra ere bai, ez da kontu erosoa izaten. Horregatik eskertzen dizugu gaur horrela inzintutasun zaritza. Eskerrik asko Aner, eskerrik asko zu ere, bakizue bihar ordu berean etorriko garela, eta momentuz debalde esatera nijoan, baina zuen zergekin ordaintzen duzue programa hau, beraz, ordaindu duzuenez, ikusi hori da, eskerrik asko zu ere, bihar arte.